Gaur arratsaldean Eusko Ikaskuntza gonbidatuta Euskal Herriko alderdi politiko eta eragileak bildu ditugu herri hausnarketarako eremu partekatu honetan. Gure helburua gobernantza demokratikoari buruzko ideiak, proposamenak, eszenatokiak lantzea izango da. Herritarrek egin dizkiguten galderak erantzun eta adostasunak eta desadostasunak bideratzen hasi. Hortik aurrera, kongresuari begira, azaroan eta urrian egingo den kongresuari begira, azkenean, legitimitate desberdinak biltzea da helburua, herritarrena, eragileena eta baita ere erakunde eta akademikoena. Giro honean gaude eta uste dugu gaurko arratsaleak izango duela emana. Mendeurreneko perspektibari helduta, ikusten dugu Euskal Lurraldeak aurrera egin dugula, hainbat arlotan, eta aldi berean 21. mendeak erronka berriak zabaltzen dizkigula. Aukerak dauzkagu gure balioak partekatzeko, eta liburu berdetik argi agertu da Euskaldunok partekatzen ditugula hainbat balio elkarrekin. Eta horri esker, gure harremanak sendotzeko bidea topatu dugula mende honetan. 21. mendean, baditugu erronkak, balio horiek eta erakundetze prozesuan ere, horiek ondo aztertzeko eta bide berriak aurkitzeko. Tresna berrien beharra ere azpimarratu eginda.